Kontu asko gaurkuen, ez? Hainbat berbagai. Bueno, a ver, zehozekin akordatzen gan, eta Seguro bai, seguro bai. Bai, ahi bat gauza. Zitza eman korrekio zuzuketa. Azaroaren 13an bete zituen 73 urte Felix Zubia Larrañaga Sanpruk. Elorregi auzoko bidertzeko etxe baten jaio zen 1950ean, 6 anaia arrebetatik gazteena, eta dioenez oso gutxirekin oso zoriontsu izan zen haurtzaroan. Aretxabaletako koprezin 56 urtez lan egin ostean, 2015ean erretiratu zen Sanpru, gaztaroa ondo zukutu ostean. Aizialdian lan handia egindakoa, voluntario, izan Bergarako klub deportiborako edo Lokatza ziklismo eskolarako. Lana bai eta parranda ere bai, besteak beste txibisto aretoa eraman zuenetako bat izan zen eta Fernando Otaño, Jesus Bolívar, Julen Arbaiza eta Iñaki Pedrejonekin batera, eta nola ez, gertukoen ezinbesteko laguntzarekin. Elorregiko Alkartasun elkartean eseri gara Sanprurekin, mahaiaren bueltan, lasai, kontu kontari aritzeko. Felix Zubia Larrañaga, Sanpru, ze moduz? Ondo, zanbiko betzen, bai, ametxe. Etortzeko esan dok eta bani ametxe, formal. Urte betetzea bete berri, zorionak azteko eta behin. No, informazio honak inetorri. Hombre, ya lo creo. Bai, bueno, dirudenez, bueno, nerik, zen, 1950ko azaroaren 13an jaio nintzela ezauzten, eta arrezkero, bueno, urtero, banan, baina, bueno, 73 urte arte, eta badie batzuk. Badie batzuk. Hemen jaio gainera, hau, garai baten hemen Alkartasun elkartien gaz, eskolie izan zen, zu hemen etxien biribilgun onduen jaixotakue, eta hemen ikasitxakua. Bai, jaixo kamino etxien, nire aitza kamineru bazan, eta ni hor jaio nintzen, eta gero, hau izan zen nire lehenengo unibertsitatea, neria, eta, bueno, auzotarra askona bentzape bai. Ze oroitzapen gorretu oso haurtzarotik? Nik haurtzaroan, SRS eukitzetik, SRS falta izatera, ni zoriontzu eta nintzuan, ni bizi nintzuan, eta oroitzapen, onak, oroitzapen txarrik, etxeukat zerik. Eta gainera, bueno, hemen inguruan, klaro, Sanprudentzan nukleo zerik etxak, eta, bueno, hemen inguruko etxetako zerak, nik garai baten urte batzutan, ni izen ditzuan amengo etxetako juguetia, txikitsuena, eta bai. Gaztiena, etxeko gaztiena, eta auzoko momentu bateko gaztiena bai, norri baten. Bueno, etxien bai, basaian aiarre batik gaztiena, eta baina beste inguruan betxoan, ni 5 urte inarte, etzuan jaixo aldameneko, zera, niri protagonismoak endu zoztena. Ulertu behar dugu bai, zure, gero hitz egingo dugu aurrera bai, baina zure ziklismorako pasiinu bai, ulertu behar dugu bide ertzien asko goten zinela, edo, eskonte da zure apurtxo bat. Ziklismorako pasiinu hori nondi datorkizun? Bai, bueno, beste, hola, orduan ez gaunkan ez telebizio eta etxean hemen zerik, o pelotan itxerazea, eta, bueno, etxe aurrien, han jarritza, batez bedomeketan izeten zuen zera karrerak, baina hemen inguruan, bai, Arrasate, Bergara, Oñetin eta karrera pila bat egoten zituen, da, bueno, hori ikusiz. Eta, bueno, gero profesional izan zienak, hori afizionutan ikusi. Danak fitxauta zauketu nora, ezta? Bai. Bai, baina, bueno, hor gainera, gero, orduen gara hartan gero urte pila baten, Espainiako itzulia eta mendiketzuan pasau, baina orduan zixa urtero pasatzen zuen, eta gaina karabana batekin, gargantua, eta gero zorgina, baleteko zorgina, eta kopia bat, eta bueno, zuen, bai. Ados, hori apur bat umezaruen, gero ikasketak eta nora fan zeinen apurtxo bat, Sanpru? Bueno, balen esan duen, hau zan auzo eskolia, eta gero, joan nituen 10 urtekin, Oñetira, hemengo zerak, eta Oñeti, bueno, nek esan ekek unibertsitatean estudizotuako naizela. Garatu idazu hori, apurtan, Oñetiko unibertsitatean, askok ezingo da hori esan. Bueno, Oñetiarra pai, baina Oñetitik kanpoko jente askok igual ez, eta, bueno, orduan beheni erdi Oñetiarra nitzuan. Da, bueno, orduan jasan garai hartan maristak, zerak, eta kongregazioa eta
zazpi zer mailatako irakasketak emoten zituen, eta ara jonitzuan, han 2 urte zegoen nitzuan, eurak juntzien arte, eta niretzako izan zuan kriston deskubrimentua, salto bat, amendik, mundu berri bat ezagutzia. Bai, klaro, hau hemengo eskola, esan 5 urtetik 14 urtera joko zera, eta orduan etxe bakoitzien jente pila baketzen. Danak nahaztuta, adintarte ezberdinak, eta... Tutili klas, baina pila bat, eta bueno, eta denetatik, eta burruka batzuk eta itxein usan, baina orduko zerak. Baina ez ondo, eta bai. Ados, gero, oinatik gero maestria, gaur egungo FP2 izango zana estudiau, eta gero, lana zure ibilbide osua kooperatiban, ezta, Kopresin. Bai, oinetiko zerak eurak bukatu zenean, 73an, arrasatera jo nintzuan, eta han, orduan maestria, oin FP2 izango zana zuan. Eta bukatu ekainean, eta orduan lana bajaban. Eta Kopresira. Penatxo batekin, porque orduan zuan buke izinia ulgor zuan, eta nerekin estudizoetakoak eta ni ara toko joatan, eta baina gero, arrezkero nakoan salduko, ez Kopresi gustora. Oso gustora, eta gainera, batez be, eskertuta, nik usteko danakin ez dutela auki, bai kiriak eta bai, nire gainetik joan jentia, eta bai, gustora. Niri asko lagundu guztek, eta ni suertetxu konsideratzen okan, kriston zera aukina joan, eta gustora. Eta berez, nitzuan jubilau, 75 arte. Bete arte. Bai. Zu gustora, eta Kopresi be gustora zu horreukitziaz, azkenengo urtietan, esperientzia be, handixe zauketzulako, edo? Bai, urtien puru sartutako esperientzia, borka nire lehenko honetan akorratzen joan nik enak izan, aruz ninjoien, ero honun endorren ezko hartu, eta bai. Baina, bai. Eta, bai, gero azkeniko zeien gainera, jauan talde politxa, ingurukoa, eta gero niretzat garantzitsua nazuan, odok meintzat asko, ekipotik aparte, hori importantia, baina gero gaixa dominau itzen dokela, ez? Espaldin batik atzetik, teknologizia, ero zerbait, ire aurretik eta betik atzetik, baina, orduan naura menperatzen joan, eta horrepe seguridade bat emuten dozk, eta gustora. Nire neurrixen aportau nahuena, zehozetarako balixo bat joan, perfecto. Ados. Guazen apurtxo bat lanez aparte, zu Sanpru zara, elorregin jaixotakoa, Bergarar sentitu zara, Arrasatear sentitu zara, Oñatiar izan zinera bai, ningua da, Sanpru? Nik etxea gisa zergatik, porque ni Bergara oso gutxi juten ditzen, baina ni Bergararra izan sentiu no beti. Beti. Eta zela hasten zara Bergarara joaten apurtxo bat, bertan sozializatzen? Gu hemen ni Sanprontziko kuadrillakoan itzuan, eta, orduen jauan jentia. Etxe bakoitzen lehen komentago, pila bat, eta nire adinekoape, 6-8 bat ero, eta kuadrilla, eta, baina, poliki, azitzitxoan nobixakin, eta gizero batzuk eskondu, eta nik elditxo eta, ni bakarrinak. Eta Bergarara? Bergarako zera, zuan, batez be, soldaduzka ondoren. Soldaduzkan... Nun izin zu soldaduzkia? Bai, Donostian egon itzuan soldau, lehenko Gamarran kanpamentua, baina gero Donostian. Eta Donostian, elkartu nitzuan, Bergarako jente batzukin, eta, dana bateratuko zuan, hemengo zera, kuadrillako umezurtze sentitze horrekin, eta ara zera, eta joan nitzuan, eta, han, inakoan sozializatzeko lehengo etapak. Etapa horrek, kokatzeko apurtxo bat ikusen zulia, ze garaitzen izango zen, ze hamarka da ze garai? Hori, ni 76, emezazpi, eta, irurogeta mal, iruan bukaeran lizentzia honitzuan, soldaduzkatik, eta irurogeta mal, pixkat horra ziren. Baina geixen bat, pixkat buru belarreo sartu nitzuan
Bergarako kuadrillak lagunekin eta 76, eta... Eta hor, aipatu biherreko hainbat kontuaz aipatu biherrekoak, baina bat, bai esan gaikena, Club Deportibo, ezta? Bueno, Juventudes Parroquiales izen zana, gero Club Deportiboen, hasieratik hasi zinen bertan, voluntario moduen laguntzen, edo konta da zori? Bueno, lehen komentu duten kuadrilla horrekin, Bergarako kuadrilla horrekin eta, bueno, esan biherra dago, Club Deportibo, Bergara Kirol elkartea da horretan, eta betik izan ziela, kuadrilla batzuk pare bat urtein, eta gero beste kuadrilla batek hartu, baina orduan, izisa, listo, espera bat, a ber, no sartzezan horrez. Lan voluntarioa egiteko. Lan voluntarioa egiteko. Ordurako ja, zitza, zegoen, pixka bat ziren, baina, bueno, aurretik, orduan garai hartan zegoen direktibarek gure kuadrilla proposatu zotzen, eta, onarpena emongo zen, sartuko ginela, eta, hola. Eta, tesorero. Eta tesorero hori jauzigatzun, kargu hori jauzigatzun, eta listo. Eta urte bete bakarrekin ginoen, hor, zuzendari xen, Baina hortxe, beti, izango litzake helburuetakoa, dirua batzia Club Deportiborako, eta diru batze horretan, esango du gaur egungo brainstorming edo ideien zaparrada itxe zinutela apurtxo bat, ez? Ideia nahiko eruek apur bat dirua batzeko. Betiko zerak diru iturriak eta jakineko, igual gabonetako sospeta, partido aurretik banatzen zen urde azpikon bat, saltzen zena, eta zen. Baina hori horrekin bakarrik etzuan iristen betetzera bete behar guztiak, ez? Eta ni orduan sartu nitzuan, bolitxak konpainiekin horre zeian, eta horrek ezautu nahi txuan. Ezinbestean aipatu berrekoak, ezta? Julen Arbaiza, Jesus Bolívar, Fernando Otaño eta Jesus Pedrejón, ezta? Iñaki Pedrejón, markatu, Iñaki Pedrejón. Horreik ezinbestekoak gerora txibisto sortuko zinutenak, hori gero sartuko gare, baina laguntalde oso berezia sortu zinuten. Lehenengo batez Otaño eta Olivarrekin, gero bestiekin gerotxo, baina berehala, laizter. Baina horrekin eta ni direktiban egon nintzen nien horrez bisope, nez eta aurreko direktibakoak izan horrek gelditzu zian beste urtebete ditzen, eta hartu eman nahiko zendua. Gaur egun be mantentzen dana, eta hori politxa. Espuela fin de semana, ez daki xiren dako, zer izen zanura? Garai hartan, oini pentsau ezinako zer badok, baina Bergara izen zuen urte batzutan aste bukaera erua, zorua, baina gauak latzak. Gaua, eta ostiralien hasi, eta larun batekoa, ni te kuento, ez? Baina gero domekan be, jauan jentia etxera joatia etzadoena nahi. Eta horri pixkat helduta, eta lehen komentau duen diru batze edo behar hori pixkat ez dago, igual, hemen, eta orduen be, machismo total. Total, ez? Garai beste oso garai machistak ziren, ez da hori? Hori gainera, esateko, aipatzeko, esan gino, neskak gratis. Eta esote zuen kobretan, eski? Ez. Que pasada basan. Bale, espuela fin de semana, Ariznoa taberna inguruan okerrez banabil, eta bertan domeki elusatzia. Ariznoak taberna azpixan, zerak jauan dantzalekua. Claro. Haura garai baten oso potente ez zuen. Eta, batez begainera orduan, Otaño jauan pixkate berai komentau jotzen, zuzentzeko hango sozioak pixkat lekuz kanpo jatzen hori kudeatzeko, eta orduan eta zer, eta hasi ginen zen, herriko edo inguruko zerakin, ez? Musikarixekin edo... Musikarixak eta... Edo ez. Edo ez. Hor, oker ez banabil, zuek parte hartu zinuten kurba peligrosa izeneko talde batekin? Bentzak, Goratu da zu hori. Orduan, lehenko zera,
pentsaikuk zabestu eta ez ebez, baina... Lotza gutxi. Bai, eta, bueno, boli eta, luze, jaztu itxaia zen, bost o zei erako nintzen. Eta, gube, bueno, orduen domeka hartarako, bueno, esan bihar hori domeketan iziten zela. Domeketan, domeka gauak. Eta domeka hartarako ez ginoan lortu beste inor, eta, bueno, esako, bueno, zer, eta bolik prentzatzea itxoen horrek, eta, kurba peligrosa, eta, eta, bueno, azkenien etxai izan izea abestu ginoan nien, baina, bueno, zeo zerbait, eta, asunto ezuan, papelada aura, bentsete, espediente aura salbau ginoan, eta, aurrera, beste astebete gehiago. Ados. Guazen apurua txibistora, Fespula fin de semana, Club Deportibo hori asista azten zari ezoek, bueno, laguntalde potente bat, eta herrixen ezagunak sarien laguntalde bat izeten, eta ja, 84an txibistoko abenturan sartzen zarie, zela izen zen? Txibistoren irekierako, hasierako abentura horren hasiera zelan gogoratzen duzu? Hori lehenengo, hori horra iritsi baino lehen hau, esan behar, hor deportiboan eta gendela, gero herriko jaixetako komisioan hor sartuta ibili ginuzan, horra segin juzan ja, jaialdixak eta antolatzen, frontoian eta zen. Eta, bueno, egizana, kriston arrakazta izatea zala. Izitza orduan, zer gauza ipinitzabe, jentia joan itxezuan, ez? Frontoian, eta, bueno, kriston bezerak. Eta, bueno, gero pizkatu, bueno, pizkat gogortxu hau, eta gizar, eta, bueno, aian gilan joan zuan, eta, kriston folloi ona, ez? Baina, jendetza... Hori berritxasuna izango zan gara jartan, seguramente. Eta, gainera goratzen hasieran, bertan botakoen petardo bat, pentsakoan batxe izat, orduan gara jartan, ostia, petardua, eta ez, bai. Gero, hor, frontoian kontzertu eta jaialdi oso potentziak antolatuta, jende asko erakartzen zitsunak, eta purtso bat olatu horretatik gero dator, 84an txibisto irekitzia, ezta? Zela aukeratu zinuten, zela izen zen lekua, ze badakit udaletxeekin harremanak ezielako oso gona gara jartan, zela izen zen? Ez, bueno, lehenengo gainera, pentsatzen ginoan hemen Zanbrontzio izanik, hiru herritxako punto zera, erdibidia, eta hemen inguruan, eta egon ginuzan hor terreno batzuk begira eta zeien, baina gero ez herri barruan, Bergara herri barruan imposible, eta hemen arazuek jasan, eta azkaria nora baitz, eta jau ginuzan San Juanera. Baina, bueno, idea hori, etxa izan noiz, hasiko nizan, hau bezala, eta montatzen buzeo, zer hori, jaialdixak, badaukau esperientzia bat, eta zera, eta, bale, ingu, eta, Eta hola xas izan, 84tik 82ra, 8 urte, 5 lagun nolan apur bat talde eragilien, eta lanak banatu bierra, eta zu adibidez, zure kasuan txibiston, zein zan zure ardura nagusisa? Bueno, nik etxena joan, barret zerako personala, kamareruak eta horrelakoak distribuzioa egin, eta ekitaldi bakoitzerako zenba jente falta etxe joan, eta hori pixkate zuzendu. Eta gero, barretako eta ardura eruan. Zer eraten zan gara jartan geixen? Eran? Orduan, asko, pentsako oin, txampana. Txampana? Txampana, bai. Txampana, kopak, txampana saltzez man, baina, pasada, bai. Bale. 8 urte, kontzertuak danetarik, ez dakit, baten bat zuko lan gogoratuko zinun, ez dakit, kriston oihartzunarekin izabelako, kontzerturen bat olan gogoen dauketzuna zu, baten bat nabarmentzekotan, Felix? Bueno, ni ez nok izen musika munduen oso gutxi, baina niri asko barrikada, bi aldiz etorri zuen, barrikada kriston oihartzun euki joa, jente pila, eta gero musika, aktualidadekoa, eta niri aurra guztu bat, beste batzuk egon zitsuan, eta igual zer geixaukin, arrakazta geixaukin, baina, Toy Dolls eta honelako ziren, baina,
baina berez, eta gero, beste izen asko, izen gehiago zeukanape, edo, bueno, zeukanak, edo... Egan ertzainak eta dielak, hor diskuen aurkezpenak, eta bertan grabazioak zuzeni eta izmezin itxen, baina badukete hor, bueno, ze dana ondo be San Juango, esan gurot, bueno, diru ataratzea, eta hor diru movimentu handi xegango zen, baina adibidez gogoen doket, okerrez banabil, Mekanoren kontzertuak nahiko zulua eragin zauela, eta hori gestiona bizala, ezta? Bai, bueno, ez zuan errez azertatzea, batzuetan azertatzen, eta gero, gertatzen zen, pixkat, nivel baten zen zerak bataldiak eta katxe, eta orduan Mekanokin hori suertau zuan, eta beste batzu, bueno, iristen baitzan pixka bat, buna izan aurreko hilian, bueno, han katxe eta arekin, pixkat, eta Mekanokin ez. Eta gero, Mekano zuan pop, eta barrikadakin konparatzen bok, bueno... Hemen akaso beste musika estilo bat ezoken arrakasta? Bai, nik uste joate horre, dana nahiko zera izen zuan, txarra guretako, eta... Eta horre bueltia emun bihar. Beste emanaldi bat, hainbat eta hainbat egon ziren, baina ikusagan oi hartzunagatik Sabrina be aipatu biharko dugu. Gaur egun impensable horako bat itxia. Sabrina Salerno, Zela gogoratzen duzu egunura? Bueno, etorri zuanan neska bat, zeba kriston, zer txamarra zuri batekin, pelifa bat, eta, bueno, azaldu zuen. Nik egiz esan da, ena joan ikusi behin, oro, bueno, golako zen ematen. Euki joan, hain garai batxaixat, zelakoa zen, txotxolo garaixa, zezan be, orduan, eta pentsaik nundik etorri zan inertzuna, Madrilen izendako, telebizioan azaltze zen, telebizioan espainolak ematen zuen zer baten, nun saltoka zebilela, porque horrek abesti bat zeukan, boiz, y punto pelota. Eta playbacka, gainera, ez? Bai, onda. Eta orduan, hori, bular batero ditzela, eta, hostia, eta, bueno, baina, hainbeste erainoko buna suerto zuan, ez da, ostra, no seket, eta, bueno, etorri zuan. Eta erantzunen baja oso zinuten uste dut, ez? Gorengo gunean kotxe batzuk pintxauta agertu ziela. Bai, bueno, erantzuna merezitxakoa. Eta, bueno, gu ez ginu zan entero, urrengo un erratero, handik pare bat egun erratero, baina nun baitz, tatxulan batzukero botazik itxuenan zeien, diskoteka inguruan, obidian, eta, bueno, rugera batzuk pintxauz itxuan. Eta, bueno, horrek, orduen nik uste joata zitxa jauala pixkat feminista mugimendua, eta nire aurra eta behon daiela. Zorionak, garai hartan alako ekintza bat egiteatik, segizartia esan olakoa izango. Ederto, txibistok garai politxak, 8 urte esan dugu, baina hiltzen daia 82, hiltzen daia txibisto itxibi herri izeteko momentua. Segatik itxi zan txibisto? Bueno, hasieratik ja, aurre ikusitxako presupuestuak eta, bueno, nik uste joan, obra gehienetan pasatzen dela hori etxime, azteiz zerbait mogitzen, eta hau, honekin pare bat 1000 eurokin ingo, eta ezke hau beko, eta baina horrek beste nivel bateko zela zituen, eta orduan, hasieratik despase bat euki ginoan, eta gero esan bihar, ez gino zen, burua, zorua, eta zeba, baina poderi hori, eta eta dano lanien gabitzan, eta... Lanaz aparte itxen zinuten hori da, hori ez dugu esan. Lanaz aparte beste... Bai, danok lano itxen joan. Eta, bueno, aipatzian nahi joat, porque inoiz etxu aipatu, baina hor, gurekin batera, gure bikotiak, gure belarri eta txapo. Txibisto zuen zineten, baina ez zue bakarrik, ezta? Ezinbesteko laguntza hori. Orduan, bai, eta batez be hori, orduan, gure bikotiak, Anabel, Elisa, Kontxi eta Aintzane. Izenez aipatzea komeni da, buru belarri hor lanien zeuek. Bai, eta ginera nik uste, kriston, inoiz, ni behintzaetez, eta beste inope, eragozpenik edatzeko, eta hori, bai,
urte latzak eta txarrak eta zeak, baina, bueno, venga, da aurrera. Existilurik, han bertan, ez zeuen artien harreman txarrik edo gaur egun mantentzen duzue, hori balixo jarri berrekoa. Bikote artien be, inolako zerik ez, bueno, jazta. Eta gure artien istiluik, momentu oso txarrak, baina, bueno, eta orduen be, nik uste, esan biharri, me cago en la leche, eta gize, rasarretzera zuen biharri, bueno, nola bideratu dugu, nola betik, irten bidea nola hain, ez, hortara jute hain zen. Eta nik uste joate, ezitua, horre izen zala, pixkate, ala eta guztiz be, bueno, itxibiherra izen zuan, baina, bueno, gero ja urtien pasauala, egoera horrek eta larri horrek asko menperatzen dozke ira izaera, kantzao, Erre behitzen zare, ez da? Erre, bai, erre. Eta orduan, hortik etorri zuan, zera, itxibiherra izetia, eta, bueno. Ados. Baina, bueno, hori zuan gure asmoa. Eta gauzatu zinuten. Eta damutu gutxi, gainera. Ez, bale, ni damutu, ni gauza gutxikin inok. Baina, bueno, oin, nituan zartuko, ez? Bueno, hori, beste mogu bat, bueno, egoera horretan mentzetez. Ados. Auzolana, auzotik zatozu eta zeran aldatu den, ezta? Auzotik zatorren auzolanan figuria, nik uste dut txibisto esala izango posible zeuen lan voluntario horrein hori inbarik, zela aldatu den garaixak, ezta, Felix? Bueno, nik auzolan hemen zaprotzen ezautu nagoan, hemen holako zer bat, euri jauzi zakarra ero, nien hemengo bideak bazarritxakoak eta botilak, emigo, edo garixa, oin hemen garirik etxak, baina gari joteko egunean, eta egun bateko izete zuen lana, eta hasi eta bukatu arte, igual goizeko ordu izetan, bukatzen zuen, baina hori, auzolana, hortan. Eta esan gurot, gaur egun hori beha purtsu bat, kolektiboan pentsatze hori galtzen da bilela, ez da? Edo? Ziritzea okutuzu? Nik uste joate, hori... Hori, saiakera batzuk eta hemen erreka garbitze eta horlako rollo batzukin eta jabitzak eta, bueno, suspertzen dan, ez, asunto hori. Baina berez, egoera batetik, bolondrez pila bat eta jentia hortara apuntatzen zanetik, gero, pasaudok, nik uste joat, egoista mundura beste modu batera ikustera eta inoiz edo, bueno, eske horre igual, pankarta batzuk jatiak eta, ¿cuánto pagáis? Eta, bueno, holako zerak. Eta, bueno, baina, beste ziklo bat eta orduan, klub deportibo eta beste gauza askotan, bai. Orduan izizan, lista de espera, sartzeko, eta gero, azkenien inbioan, eta, bueno, egizia dok, nik uste joat herri guztietan, oin gurasuak eta dabitzela hor, eta, bueno, eta bilaukek, azkenien, euran zera ditzuk ez, baina... Arro, injakuaz Bergaran alde, Errixen alde, sortutako giruekin eta, arro injakuaz? Bueno, arro, ez dakit, txixa ez, arro... Arrotu barik beti be? Bai, baina, nik uste joat, zeo zerri, txerindularitza munduan, zeo zerri bilik inozan, eta ziren, eta... Gorlako igoera hariek, eta, Bai, ni lokatzan sorrera ez nagoan ezautu, ezautu bai, baina, lokatza gainera txerindularitze munduan baino, gehiago, hasi zuan lehenengo futbol taldiakin, eta nik uste joat baur, guraso talde bat sortezela, droga, muturra sartzen jauan geruta gehiago, eta gure semiak hortik eta eratzetxun, eta nik uste joat mundu horretatik ezien, eta hortik hasi zela, eta gero txerrindularitzan. Azkeneko galdera ingo dutzu, Felix, bauketzulan belaunaldi berrixi begira gomendixoik edo? Etxaiza gomendixo, baina nahi guztoko jatan, etxaiza eta auzolana, bentzet bolondrez maila hori, gogoa sartzia edo kolaborazio hori gustora ikusiko nagoan belaunaldi barriko gentiekin. Gomendixua, etxaiza, baina hori niretako bizitzan basama duten gauzaik politzena eta aberatzena, azkenien danok
birri zeteko aldameneko jentiakin eta zea, eta bai, nik hori beste denoko garatzen noin beste olako zerik.